Bueno, pausoka da, guk sortu genuen ikaste momentu bat, nun ikasleak astelenetan jasotzeu erregistro horri bat, eta hor dazka astelenetik ostiralea egin behar batzu. Eta beak aukeratu behar du zein nahi ditu lehenengo eta zein gero. Orduan, ostiraletan ja jaso ite deu eta ikusteu beak ebai, pixkat autoebaluazio erabat iteu, nun ikustean zer dun, zertan ikusian pixkat ahul, indargunean nun ikusi dun. Bai, azkenen ikastolan pasatzean denbora guztiak inpaktu bat daka eta eskaintzen deun momentu bakoitzak eragin behar du helburu ipar bat eduki behar du, eta hain juisture ikaste momentu hau da autonomian laguntzen duna, baina ez da bakarra ez, hor 6. maila, 5. maila, goi ziklon ere badazka autonomia lantzeko beste ekintza batzuk. Pertsona eredun edo gure iparren dazkaun berizgarri horiek lantzeko ezinbestekoa da hortara bideratuta dauden momentuak eskaintzia ez. Azken aldin aldaketa sakona egiten nahi gehan puntua ere bada barne sendotasunana ez. Ikuste dugu gizarte gero eta isolatuago edo egoistago, zentzu baten. Eta ze garrantzi dakan bai oain eta bai epe ertain luzea norbeak bere burua ondo ezagutzia, norbeak bere sentimenduk ondo gestionatzia. Identifikatzia, horri izango litzake GPS. Orduan GPS-ek, beak esategun bezala, GPS-ia da, barruko GPS-ia bilatzia. Baina behaiek bere barrua ondo ezagutzia, behaien sentimenduk eta ondo identifikatzia, azaleratzia baita sentimendu horiek, emozio horiek. Arreta hemen eta orain jartzia, geho eta geho pantalla gehiago dazkaun eta burua multitask hortan dakaun momentutan ez, behaiek pixkat zentratzia iten nahi dianen hortan bakarrikan. Azkenen hori da funtsa ez, erramintak ematia eguneroko bizitzan erabili ahal izateko. Eta horren jakitun izatea, kontziente izatea, eta zentzu hortan interesgarria iruditzen zait ere bidean, gu bidean deitzeio, baina azkenen da ikasliai, hitzak esaten duen bezala, bere ikasketa prozesu hortan, bere bizi proiektu hortan, bidean gurekin batea jutia, ez? Azkenen konfiantzaren pedagogiak bere zutabeetako bat da, haur bat beldurrez baldin badao, kezkaz beteta baldin badao, ezin gaula ikasi. Eta bilatu behar deula ume horren ongizatia kanal guztik irikita ukitzeko ikasteko. Pixkat da, bideanek ahalbidetzeuna da, irakaslearekiko kanal hori irikitzia eta benetan gaizki baldin badao, arazoika baldin badaka, kezkama baldin badaka, etxekua, lagunartekoa, gelakoa, pixkat adiraztia.